Kaixo nere super txiki maiteak eta super familia zer moz gaude. Nahi duzuen bizitza sortzen super sekretu hauek praktikatzen espero dut baietz. Badakizu gure garunak zati ezberdinak dituela eta funtzio desberdinak, adibidez ezkeraldea, eskuinaldea eta biak batera funtzionatzen badute, zuk nahi duzuna lortzeko aukera gehiago edukiko duzu. Gehiago jakin nahi baduzu, segi bideo hau ikusten, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu trilogia derronetan dituzula herramienta guztiak eta super saio batzuk egiten ari gehala online aurrekin nahi duten bizitza sortzen hasteko. Apuntatu zaite. Zure garunaren ezkerraldeak eta eskuinaldeak batera funtzionatzen dutenean, hor dago zure ametsa betetzeko aukera. Garunaren zati aztertzailea ezkerrekoa eta sormenekoa eskuinekoa, biak bide berean jarri behar dituzu. Hau da, inkonstienteki, adibidez bisualizazioaren bidez, zure desioa irudikatu eta gero garun aztertzailearekin, ezkerrekoarekin, plan bat idatzi behar duzu helburu hori lortzeko. Lana ezberdina da, baina norabide berean. Adibidez, zuk autosugestioa egiten duzu, esan bezala, bai eztapenekin, bisualizazioarekin, eta vibrazio egokia sortzen duzu nahi duzuna zure bizitzara erakartzeko. Bigarrenik, planifikazio on batek ekintza egokiak diseinatzen lagunduko dizu. Eta gainera, dakien batek laguntzen bazaitu edo jada helburu hori lortu duen batek erakusten baizu, hori kristona da. Beraz, zein behar duzu? Irudikapen hori sortu eta noski, zure subkontzientean dituzun sinismenak horretarako programatu behar dituzu. Eta gero, konstienteki, ekintzak aurrera eraman behar dituzu norabide horretara. Adibidez, belar jokeian maila gorenea jolastu nahi duzu. Beraz, zer egin beharko duzu? Zuregan sinistu eta ekintzak ongi planifikatu ara iristeko. Pentsamendu eta emozioak batera joan behar dute. Argi eduki alduzula eta sinistu. Eta bilatu eredu onak, hori lortu dutenak. Zalantza badituzu ez dezu lortuko. Imaginatu tenisean jolasten, ezin dituzu hainbat atal kontrolatu, gorputzeko atal askok parte hartzen dute jolasten. Baina zuk alduzun hoberen jolasten zentratzen zea eta helburua zein den badakizu. Arazoa noiz dator gehiegi pentsatzen degunean. Aztertzen eta aztertzen azkenean pega asko atatzen ditugu, ez. Oso argi eduki behar duzu, zer nahi duzun eta hori lortzera abiatu. Zure beldurreak gainditu behar dituzu eta pertsona hobean bihurtu. Akatsak egingo ditugu, baino horiek erreparatuz, askoz bertsio onenean bihurtuko gea. Beraz zure burua ezagutu eta zoaz helburuen bila, aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dute eta ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman, ban, akabu bako,